Ume batzuei ondo junjake, gu gara horren adibidea eta jende asko. Baina gero gainera gizartean ikutzen asko aldatu dela, eta ja ez da bela funtzionatzen, orain arte funtzionatzen zabana. Eta gero abstrakziorako bidea adibidez matematikan oso ondo landu bia da eta ez da lantzen, eta ez da gauza berri bat. Nire Montessori ja esan zeban, Brunnerrek esan zeban, eta orduan atzeko gauza bada, baina ez dakiz egaitik ez da landu behar da moduan. Orduan, bai, ez? Bai, izan daiteke horren ondorioz. Hori da, egiten diez 3 pauso. Oin oso modan dagoen metodo Singapurra hau, matematikan, numero 1 diela, azkenean Brunnerrek esaten da benan oinarretzen da, eta baita be Montessoriek esate zebana, guk gaur demostratu dugu apustxo bat material desberdinekin, hizkuntzak be manipulau aldi ezela, ez bakarri matematika. Eta hori zen guretako bat hori da, ez? Eta, Brunnerrek esaten dago 3 pauso jarraitzu bia diela. Bada manipulazioa, bestia da edo bizi. Bizi izan dan hori irudikatu egin behar da, baina umeak irudikatu behar da. Ez liburuak, ze liburutan etorten daia irudia eginda. Eta azkenengo pasua da hizkuntza matematikora pasau, matematikak pasauz azaltzen. Beste zerbait pasauz azaltzen, bere hizkuntzara pasau duzu, adibidez ingelesera, edo gaztelerera, edo dana dalako. Eta orduan, konturatu gazena da, eskola askotan egiten dutela azkenengo pausua bakarrik. Irudia ja gainera liburuak ekartzen dago eginda, umeak ez dau sortzen irudirik, eta gainera direktamente hizkuntza matematikora joten da. Orduan, ume batzuk berezkoa dauke abstrakzio hori, eta beste batzuk ez dauke orduan galduten diaz, eta ikasten dabe gauza buruz moduan, repetizioz, baina ez dabe ulertzen zer da bizen egiten. Eta hizkuntzekin bai ikasten da. Bai, azkenean testu batzu daukiez edo teoria bat, ezta? Eta errepikapenaz azkenean euren formula edo doaz bilatzen eta zelan egin estrategia moduan, ezta? Edo kiniela antzeko bat eta ez da ulertzen zer gaitik edo nondik datozen gauza. Ezin da irudikatu, imaginatu egin behar da, eta askok ez dakite imaginatzen. Hori da gozia. Eta horrekin pixka lotuta guk visual thinkingaren inguruan bebai landu dugu hori, eta Bixerbe azalduko txogu pauta batzu moduan pixkat zuk irakurtzen dozun hori imaginatzeko eta gero irudikatzeko. Orduan, hori erabile aldozu edozein testu ulertzeko eta baita be matematikako testuetarako, hau da, problemetarako. Beste problema muten daben, problemetarako. Horan da. Ipinibideako manipulazioa bebai, baina, klaro, suposatzen daia urte batzuetatik aurrera, ja DBH, batxilergoan, hori egon gara komentetan, ja manipulazioa ez da beharra inbeste, baina irudikapen hori oso ondo etortzen da, eta erakutzen bideak hori bebai egiten. Emuten dugu askotat ontzat moduan, dakitela moduan, eta ikusten dugu ez dakitela, ez da? Noritzarrez ez dakiet. Metodologia holan... Hombre, eske metodologia moduen ez dakite planteauko gendu. Guk bai egiten duguna, gure materiala sortzen dugu, oinarrituta bai material manipulazioan eta era bisualean, ez da? Horrek bi gauzek hartuta oinarri moduen sortzen dugu gure material propioak. Bai da egia, Lorenak lehen esan dauen moduen, badeko guzela Montessorin material manipulatibo asko, errazak direlako erabiltzen, eta oso eskura deko guzelako eta uste dugulako baina ez dugu egiten pedagogia Montessori. Hori da. Materiala erabiltzen dugu, desberdina dela. Orduan, ez daukagu lango pedagogia, ez dugu jarraitzen, baina... Bai jarraitzen dugu asko, matematikan Brunnerra markatzen dabena, ikusi dugu funtzionatzen dabela. Eta gaur egon gara beste irakasle batzuekin berbetan aurten ipini dutela martxan hori, eta esan didate funtzionatzen duela, orduan, hori. Apurbet, proba error esaten dena, ez da, epini, haber funtzionatzen daben, eta ikusten duzu funtzionatzen dabela, aurrera, eta bestela, beste zozeto paubiko da. Baina momentuz maten, funtzionatzen dago, eta hizkuntzetan era visuala eta manipulatiboak bebai funtzionatzen dago. Kontau egiten dugu, gure esperientziaren arabera, guretzako zer joan da, ondo, ez da? Eta hor daukagu,
aurrera doa eta ikasleek emaitza ona jasotzen da, ez emaitza akademiko, esan nahi dut, baina bai emoten dutxue feedback hori eta ulertzen da biela eta irakargarria dela. Gehixen bat, ingleseko edukixak forma bisualean aztertzea. Hori komentautu du diegu, azkenean dau material pila bat, da hain behar duzu material guzti hori hausnartu, eta hartu justo nahi duzuna azaldu, eta hori irudien bitartez ipintzea. Eta lan luzea da hori, ikusi behar duzu mila hizkuntza oso zabala da, gu azkenean zentrau gara apur bat gehien bat gramatikan, dago zelako pilo bat gramatika liburu, baina zer gertatzen da testua direla eta ganera inglesez dauzidatzita eta da apur bat urrunak, ez da erabiltzailearekiko ez dakit ez dira oso eurentzako ez dira erakargarriak eta orduan hori hurbiltzeko. Hori da, eta maten azkenean sortu materialak egunerokotasuneko materialak die, baina egin behar duzuna da prestatu eta ekintza sortu gehien bat, ez? Nik uste hori da, nik hor bertan azulakoa dauzkat. Edo esan, material berziklatuak erabiltzen dugu, baina gero etorri bilatzu ideia, behitu hau zertarako erabiliko, behitu igual zatikiak egiteko, ez? Behitu ez? Erabiltzea erabilea. Gero dauz batzu, material batzu sortutakoak, regletan moduan eta hola, eta erabiltzen dugu pilo bat. Baina gehixen bat materiala sortu beharrean da igual ekintzak sortzea. Zer nahi duzun lortu eta horren arabera ekintza sortzea. Guztiet hori dela, ikastar honetan nahi dut eguna eureri azaldu, da zeuope aldozue, hau erabada, eitzeko, baina zeuope aurrera egin eta hori da, challenge yourself, ez da, hordeko zudana eta posible da, eta guk alba dugu eta eguneroko lan horregaz egin alba dugu, zuope bai, ez da, emoten badotzezu eta argi badeko nora nahi duzun heldu, zer nahi duzun transmitidu edo geratzea, gero da beste guztixe lantzia. Zaiena da jakitzea nora nahi duzun heldu, ez? Eta horretarako bai, baliabide batzuk eta emango dutzago edo hausnarketa metodo bat moduen edo. Hori da. Bakoitzak benetan barrurantza begiratzea eta esatea, ze, karo, erakutxean duguz gauzek, baina bakoitzateko errealitate bat, eta bizitza bat, eta ikasle batzuk, eta orduen... Eta hemen gainera juntau gara, danetik unibertsitaterako irakasleak eta lehen hezkuntzakoak. Errealitatea guztiz diferentea da batena edo bestearena. Baina bai esatea, guk alizan badugu, zuepe aldozue, bakotzak gure dauena egin leike, benetan alda, eta motivazio hori, estrategia batzuk edo guri ondo etorri jakusena, hori da. Eta gero zuek horrekin aurrera. Eurek erabilian dabe manipulazioa, metodologia bisuala nahi dabena, hori da, segun ze maietan dauzen eta... Egon aldira beste, guk hauek erabiltzen dugu eta ondo doa gauza eta nahi badozue, oinarri moduen erabilian dozuez, baina bebai, azkenengo hori, mezu hori izango litzateke segidu eta jarraitu eta aurrera egin, benetan hor dagoz gauzak eta gure zera da, gure ardura da irakasle moduan, benetan hori gero ikuste dut zuk barruan dekozun hori atara ezkero ikaslek bueltan emoten dut zuela, Da, pixkat nik beti izaten dutena ikastaroetan da begiak zabaltzea moduan. Eta ez geratzea holan beixa moduan, pixkak zabaltzen bozu, ikusten duzu dana. Eta hori, eta askok izate uste, zabaldu dut ez begiak, eta zabaltzen duzu momentuan leku guztietan ikusten duzu baliabideak, rekurtzuek, ekintzak, eta da hori lortzea, nik nahiko neukena da hori lortzea. Nik pentsatzen hemen dozen gehixen datozela horrekin, baina bai, hori, gogoa, ez da, gogoa. Etxera heltzeko eta begiratzeko liburuak edo interneten begiratzeko edo esateko, venga, bai, egingo dut. Hori da, argi da hori.